Arratsalde on guztioi, osasun sailburuen adierazpenek zerezana eman dute. Hain zuzen ere, Gotzone Zagarduik bart adierazi du beharrezkoa dela kultura aldaketa bat egitea, osasun arloko erabiltzaileek eta profesionalek uler dezaten eskualdeko ospitalea, ospitale espezializatu bihurtzeak mugikortasun handiagoa ekarriko duela. Gaur Zagardui harrituta azaldu da Radio Euskadiren bulebar saioan bere hitzek sortutako iskanbilagatik. Atzo nik esan edo adierazi nuena ez da gauza berririk eta ez zen esaten familia medikoak hartatzeko izango zenik. Nik esaten nuena da ze etorkizun daukagun medikuntzan. Gero eta medikuntza espezializatuago bat daukagu, gero eta teknologia sofistikatuago bat daukagu, eta guzti horiek ez dira egongo gure aldameneko osasun zentru edo ospitalean, kasu bakoitzeko. Enuen esan besterik lehen arreta aldatu egingo dela emetik eta gutxira barru. Horrelakorik enuen esan. Gero lehen arretari buruz aldaketa batzuk bizi ditugu. Jadanik, ez da, zeintzuk eta diren, talde bezala lan egiten dutela, eta hor mediku erizaina zen administrariek nahi dugula izan daitezela talde lan hori erantzun ahal izateko paziente behar duten nari. Bestetik, ez dago, uda datorku eta horre egingo duguna izango da urtero egiten diren ordutegi berrantolaketak. Besterik ez dago. Edonola ere, Euskadiko sendagileen sindikatuak haserrea adierazi du ohar batean. Eusko Jaurlaritzako osasun sailak medikuen aurkako kanpaina bat abiatu duela iritzita. Idatzian, adierazi legez, prestigioa kendu nahi diete sendagile eta profesionalei. Eta Jaurlaritzako oposizioak planifikazio falta egotzi dio osasun sailari. Rebeka Ubera, EH Bilduko legebiltzarkidea. Orain osasun sailetik, Jaurlaritzatik esaten digute lehen arretan Osakidetzan kultura aldaketa bat egongo dela, kultura aldaketa bat eman behar dela, baina ikusten ari garena da hemen osasun sistema publikoaren desmantelamentu bat dagoela, murrizketak daudela eta privatizazioa dagoela. Hitz egiten nahi duten bezala diezaiokete, baina atzean dagoena da desmantelamentua, privatizazioa eta murrizketak. Esaten digute profesional gabezia dagoela, badirudi kasualitatea izango baliz bezala profesional gabezia, eta profesional gabezia urtetako politiken ondorioa da, urtetako planifikazio gabeziaren ondorioa da. Hau ez da zerutik jauzi den gauza bat. Euskal Herria harrera herria dela aldarrikatuz, gau osoko kontzentrazioak egin dituzte Euskal Herriko 7 hirietan. Elkarteek salatu dutenez, 500 pertsona baino gehiago daude etxerik gabe eta erroldatzeko arazoekin. O que está en tránsito para que tenga una acogida digna. Vamos a aprovechar para reivindicar como situaciones varias que están ahora mismo sufriendo y... Ez dago argudiorik pertsona batzuk kanpoan zergatik uzten dituzten justifikatzeko. Oraindik ez dago protokolo egiaztagarri eta argirik. Administrazioek koordinatu gabe jarraitzen dute eta ez dute irizpide amankomunik. EAE eta Nafarroa gizarte politiketan abangoardian jarri nahi dituzten adierazpen orokorrak ugariak dira. Harrera duina eta etxegabetasuna lantzeko planak ez dira falta. Aldiz, gertaerek, errealitateak zoritzarrez, erretorika hori gezurtatzen du. Egin dezagun gure lurraldea harrera leku bat. Nazioarteko antropologia feministaren kongresua hasi dute bart Donostian. 185 ikertzailek eta adituk euren lanak aurkeztu eta eztabaidatuko dituzte bihar artean. Marta Luzan, antropologia feminista ikerketa taldeko kidea. Ekarpen hirukoitza edo egin nahi du, ez? Alde batetik antropologia feministak antropologiari orokorrean eta gizarte zientziei orokorrean egiten dizkien ekarpenak eta gaur egun dituen
eztabaidak eta erronkak teorikoki zein metodologikoki aztertzea. Bigarrena, bai Euskal Herrian eta baita ere nazioartean, garatzen ari diren ikerketa lerroak eta beraiek zeharkatzen dituzten faktoreak aztertzea, zer eragiten ari den, nolabait antropologia feminista eta feminismoaren eta orokorrean gizartearen artean dagoen harremana berrikustea, iruditzen zaigulako ezin daitekela izan akademia barruan geratzen den zerbait, ezin dugu antropologia feminista ulertu, mugimenduarekin dugun harremanari begiratu gabe. Hizkuntzari helduta, gazteen 79%ik ez dituzte Euskal Herriko komunikabideak kontsumitzen. Beategiko Libe Mimenzak eta Josu Amezagak Eusko Legebiltzarrean aurkeztu zuten pasaden hilabetean eginiko ikerketa. Bada eguerdiko magazinean Mimenza bera izan dugu. Diagnostikoa da kezkatzeko bezalako zenbakiak ditugula mahai gainean. Ez da soilik kezka diagnostikoaren parte, badaude aukerak, badaude bideak, badaude heldu beharreko lerroak, baina kontua da orain arte mundua esplikatzeko eta bizitzeko genituen parametroek ematen diguten argazkia oso larria dela. Hau da, esan bezala, besteak beste esaten da, gazten 79%tik, 10%tik, ia ez dutela Euskal Herrian ekoitzitako edabiderik kontsumitzen. Honek ez du esan nahi euskarazko edabidea. Euskara eta erdaretako edabiderik ez duela kontsumitzen. Eta honek esan nahi du, nolabait orain arteko lotura, komunitate lotura komunikabide tradizionalen bidezkoa diluitzen ari dela, apurnaka. Bestalde, Euskal Herriak kapitalari plataformak prentzaurrekoa egin du. Eta bertan, enpresa transnazionalen eta giza eskubideen Euskal Zentroa beharrezkoa dela aldarrikatu dute. Zehazki, giza eskubideak urratzen dituzten enpresak kontrolatu eta zigortzeko. Gaur Bilbon kanpainaren aurkezpen publikoa egin dute eta 80 eragilek gainera manifestura atxikitu dira. Langile bat hilda Oiartzunen lan istripu ez traumatiko batean, herenegun jaso zen ezbeharra. Lab sindikatuak salatu du ezbeharra sare sozialetan eta elkarretaratzea deitu du arratzalderako. Azken egunotan 8 langile hil dira lan istripuz Euskal Herrian. Hala urtea hasi zenetik 36 langile hil dira lanean ari zirela. Argindarrari Iberiar penintzulan urtebeteko topea jartzea onartu du Bruselak. Salbuespen Iberiarra deiturikoak, Madrilek eta Lisboak argindarraren preziori tope bat jartzea ahalbituko du. Energia prezioen larrialdiak baldintzatu da Iberiar penintsulako salbuespenak asteazken honetan lortu du Europako batzordaren oniritzia, eta beraz argindarrari urtebeteko topea ezarriko dio Europak. Mekanismoa datorren asteartean sartuko da indarrean, eta astebete barru izango du isla prezioan, asteazkenean. Lehenengo 6 hilabeteetan 40 euroko prezioa izango du megabat orduak, eta gero hilabetero igotzen joango da, 70 eurora iritsi arte. Topea ez da Pedro Sánchez eta Antonio Costa presidenteek eskatutako 30 euroetara jaitsiko, baina kontuan hartuta megabat orduaren prezioa 100 euroen bueltan dagoela orain, neurria faktura jaistea ahalbidetuko du. Espainiako gobernuaren arabera murrizketa 15% eta 20% artekoa izango da. España y Portugal conseguimos la llamada excepción ibérica y muy pronto el Colegio de Comisarios de la Comisión abordará la notificación del mecanismo ibérico de la electricidad, es decir, el tope de los precios al gas que se usa para producir la electricidad. Lo que supondrá una rebaja de entre un 15 y un 20% de los precios de la electricidad para las familias y las empresas de nuestro país. Neurriak edonola baditu muga gehiago. Hasteko ez dira elektrizitate ekoizleen irabaziak ukituko. Jatorrizko proiektuak horrela aurreikusten zuen arren. Hala ere Ursula von der Leyen Europako batzordeko presidenteak sistemaren erreforma handia eskatu du. Sistema honek jada ez duela funtzionatzen adieraziz. Bruselak azaldu duenez 6.300 milioi euroko kostua izango du Espainiaren kasuan, eta 2.100 eurokoa Portugalen kasuan, gobernuakoitzak jakinarazitako xehetasunen arabera. Bestalde Teresa Ribera Espainiako trantsizio ekologikoko ministroak dio gasaren muga berdina izango dela Espainian eta Portugalen, eta diseinatu bezala onartu dela.
hay un elemento fundamental que queda recogido en las dos normas y es que se van incorporando a contribuir a ese ajuste a posteriori según se van produciendo las revisiones mes a mes. Neurria 2023ko maiatzaren 31 arte aplikatuko da. Makina erremintaren nazioarteko bihurtekoak datorren astelehenean irekiko ditu ateak Bilbao Exhibition Centerren. Ekainaren 13tik 17 bitartean ospatuko da. 120 enpresa erakusketari inguru izango ditu. Ukrainako gerraren erdian zerealen prezioa izugarri igo da. Mundu osoko ale esportatzaile nagusietako bat blokeatuta egon delako, Ukraina bera. Eta nola ez, horrek ere gurean eragin handia izan du. Ordiziako azokan izan da bertako saltzailekin Udane Arbeo lankidea. Ukraina mundu osoko ale esportatzaile nagusietako bada, zerealen esportazioan munduko 5. bidalketen 9%. Otsailaren 24an gerra hasi zenetik 22,5 milioi tona zereal blokeatuta egon dira Ukrainako portuetan, eta horrek Euskal Herrian ere eragin handia izan du. Esaterako hemen aurrean dugu Madalena hau egiteko Ukrainatik esportatzen den ganari hori erabiltzen dute eta hemen Ordizian azokan gaude eta okinek esan digute ikaragarri igo dela 130 igo dela gariaren prezioetan. Ni guri erosten dut eta lehen bidai baten izaten zen hasi nintzen 1000 euro ondo nabiltzi ginen. Hasi igotzen eta 1500 eta gero azkenean 1900 da piko, ia 2000 euro. Eta ja beste mezu bat bidali zidaten, askoz garestu indala, eta prezioa eta lista bat jarrita eta bidali ziguten, eta ez dakit urrengo bidaia zenbat izaten da, baina 30 tanto por ciento gehiago. Azten naiz pagatzen, eta gero ingo gehiago, ez dakit azkenean zenbat izango da. Eta horrek ere, salmentetan, izugarrizko eragina du. Urte hasieran igo nun prezioa eta gogorik ez dauket igotzeko. Nik ez dauket hori. Aguantatzen balin badez, hola, jarrituko dut. Hori garie da, baina ari bidez, olioa bai, Madalenak egiteko erabiltzen dut. Lehen euro bat ez nuen litroa ordaintzen, eta orain 3 euro litroa. Agira zen bada. Baina irineta, adibidez, nire irinete olioa, una pasada. Okinak ez dira prezio igoera sumatu duten bakarrak. Adibidez, arrautza saltzaileek euren oiloak ilikatu behar dituzte, eta ematen dieten hartuaren prezioa ere asko hazi da azken hilabeteotan. Lehen hori oso galesti zuten zan, baina oin gehiago. Lehen hori igual 10 kilo 50 euro, da orten 100 euro eta gehiago. Hain arratza saltzaileak bai. Arratza gutxi gio dugu, hondik gutxi. Gio hain da bolana bat, oioan agarratzik dute, ejemplo jartzen txori agarratzik ointxe dute. Eta oain hio ezkeo saldo ezin etorreko litzake, orduan ez dugu handik hio, baina udazkeni jasotzeko askotan gaude. Oain saltzen dut 3 erdi dozena, launa gutxinez udazkeni. Momentu honetan galean egia. 40 kiloko zakua, pentsu zakua, 5 euro kostatzen da. Eta 40 kiloko seiru jate dute. Oin dela dema gutxi, 15-etik 25 da. Urter, dinio. Ukrainako gerra izaten ari den eragina handia dela baieztatu digute saltzaileek.
bestela galdetu, txala azte duten nahi eta esnietea azte duten nahi galdetu. Jake Esnal euskal presoaren baldintzapeneko askatasunari buruzko erabakia uztailaren 21 atzeratu dute, naiz edabideak jakinarazi duenez. Gaur ematekoa zuten prozedura baina luzatu da. Maiatzaren 19an egin zuten Parisko Deia auzitegian Esnal libratzeko galderaren auzia. Donibane Loitxuneko presoak 32 urte daramatza kartzelan. Bigarren eskaera da honako hau, izan ere Deia auzitegiak Lapurtaren defentsak aurkezturiko eskaera ontzat eman zuen 2020ko maiatzean. Bada epaileak ere eskaera babestu zuen. Hala ere, fiskalak helegitea ezarri zuenez, askatzeko prozesua bertan bera gelditu zen, eta auziaren hurrengo geldigunea kasazio gortea zen. Edonola ere, Maritxu Paulus Basurko Esnalen abokatuak maiatzaren 19ko auzi saioaren ondotik prozedura luzatzeko arriskua ikusten zuela esan zion berriari. Uztailaren 2an, katalanek eta euskal herritarrek 300 gailurretik gora argiztatuko dituzte Pirinio osoan zehar. Etorkizuna erabakitzeko prozesu bat lantzeko, adosteko eta sustatzeko beharra aldarrikatzea du helburu ekimenak. Hormak eta resiak ez ditugu maite, elkarrekin bizi nahi dugu soilik. Ez dugu beste inor mendean hartu nahi, etorkizuna hautatu ez besterik. Hormak eta resiak ez ditugu maite, elkarrekin bizi nahi dugu soilik. Ez dugu beste inor mendean hartu nahi, etorkizuna hautatu ez besterik. Ardezagun bidea gure esku dagota, milaka lagun oinez eskutik oratuta. Jende zorian zua, herri libre batean, herri libre batean. Dena prest dago Arabako bertsolari txapelketaren finalerako. Ekainaren 11an ospatuko da Gasteizko Europa jauregian, eta bertan izango dira azken finalerdietan sailkatutako 6 bertsolariak. Ez diren hau lankideak emango dizkigu xehetasunak jarraian. Dena prest dago Arabako bertsolari txapelketaren finalerako. 2 egun baino ez dira falta Europa jauregiko Maria de Maestu auditorioan izango den hitzordurako. Bertan izango dira finalerdietan sailkatutako 6 bertsolariak. Manes Agirre, Paula Amilburu, Perua Barrategi, Oiane Perea, Xabi Igoa eta Iñaki Binaspre. Larun batean, hilaren 11an, arratsaldeko 5:00 aurrera igoko dira Oltzara 600 lagunen aurrean. 2019tik jokatuko den lehenengo finala izango da eta 30 bertsolarirekin abiatuta finalera iritzi diren 6etako bati irabazleari txapela jantziko dio Serapio López Ortuetak 1982an lehen bertso eskolen sortzaileetako bat izandakoak. Ikuskizun paregabea aurre ikusten da Gasteizen. Izan ere, Arabako bertsolari gazte eta veteranoen arteko jokoa ikusteko aukera izango da. Amilbururentzat gainera lehen finala izango da. Besteak, aurretik Arabako bertsolari txapelketaren finaleko oholtza gainean aritutakoak dira. Esaterako, Iñaki Binaspre azken edizioko txapela jantzi zuela eta Oiane Perea horrelako 4 eraman dituela jada. Sarrerak dagoeneko salgai daude bertsosarrerak.eus webgunean. Klasikoen irakurtaldiaren 15. edizioa eginda Bart Arriaga Antzokian Bilbon. Bilbo Zarra Euskaldekietegiak antolatutako ekitaldia da, eta 200 pertsona baino gehiagok parte hartu dute aurtengo edizioan. Bilbo Zaharra Euskaltegiak antolatzen duen klasikoen irakurraldi etenik gabea izan da Arriaga Antzokian. Aurtengo edizioa 15. da eta 200 lagun inguruk hartu dute parte ekitaldian Ramon Saizar Vitoriaren Martutene eleberriko pasarteak irakurtzen.
Horrez gain 50 euskal etxek hartu dute parte telematikoki aurtengo edizioan. Ekimenak Bilboko Udalaren, Bizkaiko Foru Aldundiaren eta Laboral Kutxaren babesa du lehenengo ediziotik. Ramon Saizar Bitoriak berak irakurri ditu Martuteneren lehenengo lerroak Arriaga Antzokian ekitaldiari hasiera emateko eta goizean zehar instituzio guztietako ordezkariak, elkartekideak, kultur eta gizarte eragileak, ikasle eta irakasleak besteak beste pasatu dira Arriagatik beren tartea irakurtzera. Juan Mari Aburto Bilboko alkateak aurten ere bere pasartea irakurri du Arriaga Antzokian. Pariseko Port Royaleko ospitalean States bat egina zen urte batzuk lehenago. Eta Alexandre Minkowski neonatologo ospetsua ezagutu zuen. Minkowski profesorea judua zen, psikiatra juduen semea. Ez oso katoliko zintzoa bere memoria liburuak adierazten duenez. Enjui patre katolik jarri zionez izenburu. Kultura handiko gizona zen eta balandrista itxurusoa. Ie zuriduna, beltzaran beti. Agnelitar bat bezain dotore eta planta honekoa. Oso argia zen. Baita sutsua eta zehatza ere jaiotzaren inguruko zainketaren gabeziak salatzerakoan. Ez da inoiz antziko ezagutu zuen egunaz. Zerbitzua erakusteko bildu zuen atzerriko egoiar talde bateko partaidea zen abaitua. Albo botoidurako lepo luzea eta mauka motzak zituen jakazuria soinean azaldu zen profesorea. Hitzik atera gabe. Zainketa intentsiboko gunera eraman zituen jolzabal eta argian barrena. Dozenaka garaia aurreko zeuden, fetal tankerakoak batzuk, txano zuriak buruan, kable eta odiei lotuak. Adjuntu batek, aparailuen ezaugarrien berri ematen zien, haien inguruan arduratzen zen pertsonalaren eginkizunari buruzkoa. Dena den, akatzik eza eta zuritasun gardena, ikuskizun ark, zurgagailuen durundia, kontroleko tresnen bipak, isolamendu jantziekin estalitako zantzaile iziak, zientzia fikziozko filme batetik sortua zirudien garai hartarako. Zerbitzu handia zen, zalantzarik ez, Europako jaio berrien ziurik oberenetakoa, oberena ez baldin bazan. Aurtengo aukeraketa Martutene eleberria izan da, hain zuzen ere garai oso bati amaiera ematen dion eleberria baita. Izan ere, aukera ematen du euskal mundua definitzen duten diskurtso gehienak interpretatzeko. Euskadi saria jaso zuen eta kritiko zenbaiten arabera euskal literaturaren azken aroetako eleberri honena da. Bidal Fundazioak eta Azala Sormen guneak laba sustatzen dute. Arabako gizarte eta kultura eragileen baldintzak eta inguruabarrak aztertu nahi dituen proiektu berritzailea da. Es la continuidad del programa de imaginación colectiva en procesos de creación artística desarrollado en Azala a través de Moare Danza en 2018 y 2019. Tras este periodo, plantean una segunda fase, Lava, y nos presentan el proyecto Fundación Vital. El objetivo es enfocar las herramientas desarrolladas en el ámbito de creación artística. ¿Por qué decidimos apoyarlo desde Fundación Vital? Bueno, en primer lugar, porque nos hablan de innovación. La palabra lava pues hace referencia por un lado a laboratorio, de ahí lava, hace también referencia a horno, en euskera, y hace también referencia a ese fluido. El lava, decía, es un programa de imaginación colectiva para el desarrollo de proyectos. Ostegunero legez, gaur hitzordua duzue musika zuzenean saioarekin. Arratsaldeko 8 eta 4 eta 10. Gaurkoan Koldo Otamendi aurkezlea Etxekalde taldearekin izan da. Argitaratu berri duten Nor da Norbera diskoa aitzaki. Zerua dauze mi triste
Mondragon Unibertsitatean ikusentzunezko komunikazioa ikasten zeudela gradu bukaerako lan gisa periferiaren mugak izeneko lana erditu zuten Irati Egibar, Irune Zaldua eta Ekine Aizkorbek. Aizkorbe gainera 11 telebistako lankideara. Periferiaren mugak lanean askotan ahazturan gelditzen diren euskaldunei ahotsa eman nahi izan diete, haiek egiten duten lana goraipatzeko. Dokumental hau sortzen da unibertsitate garaian, unibertsitatea batera indugu eta orduan ezagutu ginen lehenengo mailan. Bertan ikusi genuen ja lehenengo mailan bakoitzak euskararekiko errealitate oso ezberdin bat genuela. Eta orduan, laugarren mailan, gradukarako lana egiterako orduan ikusi genuen aukera bat horri buruz gehiago ikertzeko eta horri buruz lan bat egiteko. Orduan, hasi ginen ikertzen, eta ikusi genuen ahotsak.eusek ikertzen zuela euskararen inguruan eta Euskal Herriko herri bakoitzean ze egoera zegoen, baina ikusi genuen falta bat Euskal Herriko muga guztian, Espainiar eta Frantziar estatuekin dugun muga guzti horretan, ikerketa falta zegoela edo ez zegoela material handirik. Orduan ikuste pixkat hortik sortzen dela, ez? Baita ere, jakitea euskara legalki ofiziala ez dan eremutan nola emateuen aurrea, ez dela berdina bai batzuk ezin dutela hezkuntza publiko bat euskaraz eman edo eta horrek nola eragiten duen ikustea edo transmisioan eta bilakaeran 60. hamarkadetik ze bilakara ondan, denetan berdina ondan, ez? Hor pixka jakin hori. Hasi behar genuen zerotikan. Hasian ikertu behar genuen, guain arte indazion lan guztia, eta orduan, normalan bezala igual, zona batzutatikan kriston informazio pila lortu genuen, baina beste zona batikan etxeon ezer. Ikuste dugu egin dugula oso lan potente bat, bai dokumental aldetik izan dela ikusi duguna, baina gero ere txosten bat egin dugu, ikerketa bat egin dugu, eta hori oso baliagarria izan daiteke hemendik aurrera egongo den euskararen garapen eta sustapen guzti horretan jakiteko nondik gatozen leku bakoitzean. Gure ustez, gure aletxoa txikila ondia izan jarri deu, euskal periferian, euskal komunitatea bintzat eman dieu, saiatu gara ematen testigantzoekin, eta espero deu etorkizun baten erabilgarria izatea ere. Eta besterik ez guraldetik gogoratu une oro aurkituko gaituzuela zuzenean ala nahieran 11.eus atarian. Ondo izan. Kaixo, gaur pasta pesto saltsarekin egingo dugu. Dugu albaka, pinoia xigortuak, legamin nutrizionala edo garagardo legamia, txuria, gatza, oliva virgen extra olioa, eta azkenik ur pixka botako dugu, ondo txikitzeko eta kremotxoa geratzeko.